Baina, bueno, zati akustiko hau aprobetsatuz, ez da hori, esan dezakeguna, ba, bueno, gauza bakarra kritikai dagokionez, izan ere, beste musikari ospetsuen komentarioak ere jaztan dituzte, behintzat bi aipatzeko dira beraien MySpace-an aurki ditzazkegunak. Alde batetik eta nagusiena dela eta taldea ere apoiatu egin duena eta beraren, ba, bueno, informazioa eta beraren, ba, ez dakit, alako ba erlazio estua euki duena Henry Sorbali, Henry Sorbali zenekoa, Fintroll eta Monsorrow taldeetan jorratzen duena, ere alako black metal eta folk metalan jorratzen dituzten ba talde internazional oso ezagunak, esan zuen, naiz eta ingeles ez, ni hemen ba bueno, euskarara traduzitu dut, esan zuen alako zerbait. Euskaldunon espiritua indartsu bizirauten du Ayumeden basoa taldean. Estilo progresibo batera hurbilduz eta black metal musika tradizionalari erreferentzia eginez, album izugarri baten aurrean gaudela, baino ezin dut esan. Badirudi benetan, hau bada black metalaren putzu handia duen esaldia, jainkoak hitz egin digula, iraganeko bide malkartzutiken bitartez. Eta gero ere, esateko, Dan Suano izeneko taldekidea ere, Edge of Sanity, Nightingale, Montower eta bestelako taldeetan parte hartu izan duena, zera esan zuen, itxura bikaina eta musika ezin hobea, zati lasaiak folk metal genero osoan entzun dituan hoberenetarikoak dira. Eta, ba bueno, antzinoko guduen oroimenak abestiaren amaieran gabiltzala jadanik, aipatuko dugu, ba bueno, adalako laudio metal eta bestelako proiektuei ere, etorkizunean aipatu genuen, ba alako proiekturen bat izatekotan, ba ea zer esaten digun beleak, jauna. Laudio Metalea komenta osigun festival hau montatzen ari zala Nakigako Nakiakua ez negortzen Ismael Iskigako gitarrak da beak komentatu zigun ba ber nahi genuen jo eta hori da aurrea esan zigun ze proposamen zaken eura ez lekuzan da zela salda asiozio bat ba musika nahi zeula bultau da idea honekin da zozela konzertuak eta etxeko da aurrea. Momentuz dakauna hori bideoklipana bai dakaula burua, alare da gaina dakau horre lagun batzuk, dakau ekipo teknikua, como quien dice, argazkilaixak eta atea digunak, horre komentau zigun, ber bideoklipa beha lagunduko zigula egiten da hori, da asmua badakau, bakarrik hori denpor hartu behar deula, da gero bagabiltze ere kanta berrixak eta ateatzen, bai, eta parte, bueno, esan behar da, hamar urte hortan egon ginenak, bueno, parauta entre comillas va material asko recopilatu bendula de ideas eta hola ensaio asko grabatuta eta hola eta bueno bados hor ideak ba kantak eta etxeko da sigea gainea kanta batekin ja sigea kanta berri bat egiten da hola da videoclipana ba espero ni gaber datorren urte hasierako edo ber aldeun grabatu zeo zer. Eta, ba, bueno, hasiera lasai ere daukan aklarrearen sua bestiarekin gabiltzala, ba, esatea amaierara llegatu garela. Bera komentatu den bezala, ba, bueno, ez genuen ez editzegin alako kontzertuetaz, naiz eta haietaz informazio, ba, bueno, nagusiena ba, lortzeko bere MySpace-an sartzaitezkete, Google-en sartu, ba, bueno, betikoa, Jumen Basoa MySpace, eta lehenengokoa agertuko da bertan. Eta, ba bueno, besterik esatea bakarri, ba bueno, videokliparena eta holan komentatu genuena eta ba berak beleak esan duen bezala, ba beraien buruetan ere badaukalalako, ba bueno, proiektuak eta ere bestelako bestiak ere grabatzen jarraitzen dutela, behintzat
ba bueno, badirudi taldekide guztiak, taldea berez, sendotu egin dela, ez? Eta, ba bueno, besterik gabe, bertan ja elkarrizketa maitzeko esan genuen bezala, ba eskertzea Jumen Basoari, Beleak, abeslariari eta guztioi, ba elkarrizketa egin ahal izatea, ba bueno, telefonoz eta guzti, inzerko nientzat, eta, ba bueno, horrekin guztiarekin, amaitu txat eman dezakegu gaurko metalurgia atal berezitzoa. Zerbait esateko? Berese izan da. Ba, bueno. Izan da, gaboretako paria ekarri dugu. Pozgarria da, pozgarria behin bada ere lurreko produkturik ekarri dugu. Bai, bai, esan duan bezala zuek lasai, datorren urtean behintzat asko direla ditudan, ba bueno, talde lokalak eta ea, ba bueno, denbora ez asko, barru, ba, bestelako elkarrizketa baten bat, ba bueno, presta dezakedan behintzat laudio metalen, ba bueno, asociazioari esker. Baina, bueno. Ba, dena den gauza da Gorka, bai. Elkarrizketa eta elkarrizketa osoa, zentzatia bai. Jarri dituzu, baina bai, elkarrizketa osoa ere izan behar dugu gure entzulei. Bai, elkarrizketa ba, osoa... Ba, guztu bialdean eskegiko dugula. Hori da. Almesein pronto. Hori da. Irratzaioa emitu... emititzen baitzen dugunean, ja igandean errepikapena eginda bukatuta dagoenean, ba, eskegingo dugu. Bai, ez elkarrizketa osoa, eta gero bestaldetik ere esatea posible dela, ni lanean... nabileia, eta ez dakit igual aprobetsatzen dudan programa hau berez, atala bakarrik, ba bueno, hainbat argazkiekin eta bideo bat muntatzea beraientzako, eta ba bueno, YouTubeen eskegitzekotan, ba bueno, eskegi bezain pronto, gure MySpacean ere linka jarriko dugula, eta bertan ikusa... Gora esazue MySpace daukagula, badela... www.myspace.com/insertcoin, ez? Bai, ala da. Gure mide espazia, gure mide espazia. Bai, hori da. Garekin, bai. Eta, bueno, guztia batera. Eta bestela Googleen ere, aurki dezake zue, ba, bueno, insertcoin, bai, myspace saltuz bigarrena. Eta www.unak.neten ere atal bat. Hori da, hori da. Hori da. Zike, besterik gabe, hori esatea, eta orain usten dizuet, Beleak ere, ba, bueno, orkestu zituen eskerrekin, eta Akelarrearen sua abestiarekin. Hemen insertcoinen gabonetako programa berezian. Ia esker, biotez, tio, gure danon partez, da, olako aukerak eta ematia, da, zuen iniziatiba autentikoa diala. Insertcoin irratia, da, laudio metal, olako geixo miardia, bai.